gaurko elkarrizketan gonbidatu berri bat daukagu. Beno, nola ditzen zara? Kaixo, nire izena Carlos Fernandez da eta 23 urte ditut. Non eta noiz jaio zinen? 1988ko apilaren meretzian jaio nintzen, Bilbon, Basurtzoko ospitalean zehazki. Nolakoa izan da zure futbol karrera? Nire futbol karrera nahiko ohikoa edo tradizionala izan da, zehia nire denbora guztia klub batean eman dut. Hasiera batean, txikitatik hasi nintzen ez jolasten, Guretxetako eskolan ikasten nuenez, bertako taldean jolasten nuen. Eta gero nagusi izatean, Guretxeta futbol kirol taldera pasatu nuen. Bertan uste dut 5-6 urte eman nituela, gutxi gora bera, eta azken urtean arazo batzuk edo eztabaida batzuk izan dituen entrenatzailearekin. Nik pizka bat gehiago jolastu nahi nuelako eta berak ez zuelako nahi. Eta beste klub batean jolastea hoberena zela pentsatu nuen. Eta Burgosen lan aurkitu nuenez, Burgosen jolasten hasi nintzen, Puente de izeneko talde batean, eta bertan daramat 3 urte. Eta zure futbol karrerarekin biba erabazten duzu? Dirua sueldo bat izango balitzu ezala, zehazki ez. Baina adibidez, Guretxeta futbol kirol taldean jolasten nuenean, lehenengo postuetan geratzeagatik edo partidu zehaz batzuk irabazteagatik, ematen ziguten 20-25 euro nahi bazuten. Eta, orain Puente de, gasolina ordaintzen digute, zehazken finean desplazamentu luzeagoak egin behar ditugu, lehen baino. Eta, pasaden hilabetean liga irabazi genuen, eta beraz, Puente de taldeak egin genuen afaria ordaindu zigun. Unibertsitatera joan zara? Leioako unibertsitatera joan nintzen, lehen hezkuntzako gradua ikastera, eta duela 5-6 urte hasi nintzen, eta duela 2 edo 3 amaitu nuen. Zailak izan dira unibertsitateko ikasketa zuretzat? Ikasketak berez ez dira oso zailak izan, ze azken finean gustatzen zitzaidan gauza bat da, eta gustatzen zaidan gauza bat da, beraz motivazio handiagoarekin eta gusturago ikasten dituen bertan ematen genituen gauzak, baina niretzat zailena izan dena, izan da lanak. Hau da, adibidez 3 asteetan 20 lan txosten edo rubrika entregatu behar genituen, eta nik ez nengoen oso moldatuta horrelako hainbeste lan zarama egitera. Eta beraz niretzat hori pizka bat zaila izan da hasieran. Eta uste duzu unibertsitateak denbora asko kendu dizula lagunekin irteteko edo familiarekin denbora pasatzeko? Alde batetik lagunekin egoteko institutoko garaiarekin konparatzen badugu, berez zehazken finean institutoan astelehenetik ostiralera beti nire lagunekin nengoen eta gero osteguruetan ere bai. Baina, unibertsitatean lagun berriak egin ditut, eta beraz lagun berriekin astelehenetik ostiralera ematen dituen egunak, eta gero nire betiko lagunekin asteburuetan. Berez, kendu dit denbora, baina beste alde batetik jende berria ezagutzea eta jende gehiagoekin erlazionatzea baimendu egin dit unibertsitateak eta nire ustez hori nahiko ona da. Eta, familiari buruz hitz egiten, nire ustez uste dut unibertsitatean nengoenean familiarekin azken finean, denbora gutxiago ematen nuela, lehen aipatu dudanez, lan zara handia neukan eta beraz etxean nengoenean lanak egiten ematen dituen egunak, baina libre nuenean, nire familiarekin denbora pasatzea asko gustatzen zitzaidan eta nire ustez lanak egiten dituenan, hau da, unibertsitatean nengoenean, nire familiarekin ematen nuen denbora gutxiago, baina ematen nuen denbora hobeagoa zen. Beno, eskerrik asko elkarrizketa egiteagatik eta ongi izan. Agur.